etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Suteak ekainaren 14an hasi ziren Nafarroan. Gauean izan zen ekaitz lehorrean erori zen tximista batek piztu zuen lehen sua Leireko mendikatean. Astebetean hainbat sute izan dira Foru Erkidegoan, ia 15.000 hektarea erretzeraino. Dagoeneko suteak egonkortuta daude asteartean egin zuen euriari eta suhiltzaileen lanari esker. Dena den kalteak handiak izan dira, basoan batez ere, baina baita soroetan eta laboreetan ere. Hori ala Foru Erkidegoa hondamendi eremu izendatuko dute. Azken astean 15 herri hustu ditu foruzaingoak su arriskuagatik. A mí me avisaron, yo estaba en la siesta y al hijo le avisaron los forales, que estaríamos preparados con ropa ligera eso para evacuar si venía, que venían cuando estaba en Legarda. Dagoeneko ordea biztanlei etxera itzultzeko baimena eman diete. Suteen ondorioz Legarda eta Nafarroa erdialdea izan dira kaltetuenak. Galipentzu zaharra ia suak hartu zuenean infernua zirudiela esan digute bertako bi herritarrek. O sea, lo que veíamos era el infierno ante tus ojos, ¿no? Porque hemos visto otros fuegos, pero de ayer era impresionante. Y entonces no eres consciente de que lo que puede llegar a pasar. Entonces ayer cuando veíamos el fuego encima, entonces dices, pero ¿qué es esto? ¿No? Es la locura. De escoger qué voy a coger, pues si no, si voy a estar dentro de un rato, ¿no? Y de repente ves que te viene la vida encima, ¿no? Lehen berde zegoen ingurua, orain belztuta eta kiskalita gelditu da. Carlos Mediavilla argazkilaria izan da hondamendia gertatu aurretik ingurua osorik ikusi zuen azkenetarikoa. Hemen egon ginen argazki egiten Beraskoin aldea, txorik eta inguruk, eta justo komentako dugu zona hau nola zegoen berde eta nola posible zanan politxe mantentzea, ez da. Eta justo aste betean, nola, alrebes geratu da, berdez, beltzaz pasatu da. Baina zer dela eta sortu dira horren beste sute? Energia berriztagarrietan aditu eta EHUn irakasle den Aitor Urresti magazinan izan dugu aste honetan, eta azaldu digu hainbat elementu lotzen direla kasu honetan. Temperaturak globalak orokorrean goraka doazten heinean, bero bolada hauek gero eta ugariagoak izango dira, baina honetaz aparte baita ere guri gertzaiguna da, Saharako basamortua gero eta iparralderago dagola, ja Europan eta penintsulan ateetan, eta horrek baita ere aire beroa gero eta maizago helduko da gure gana, ez? Eta ez da bakarrik aire beroa, baita aire beroa eta lehorra, ez? Eta horrek zuten alde asko egiten dago. Edo nola ere Nafarroa erdialdeko zenbait herritarrek espero zuten suteren bat piztea aurten ere, ez horren azkar ordea. Incendios se está viendo y se veía venir, lo que pasa que ha venido tan pronto y con tanta calor. Girgillaoko Salvador Rolladoren kasuan mahastiak zituen orain kiskalita dauden zelaietan. Nekazari askok beren diru iturriak galdu dituzte, beren lurrak sugarrek harrapatu dituztelako. Urteak beharko dira orain lehengora itzultzeko. Pentsatzen dugu hau
urte bat edo 2 urte bakarrik jarraituko duela. Eta hau hiritarrek nahi duena da planta hau itxi. Ez gara jarri ez enpresarekin, ez hiritar, ez Norgestión, ez digu deitu inor, eta ez dakigu ezer. Bakarrik dakigu aste artean dela epaiketa. Hori dakigu, inork ez dago mugimendurik egin. Eusko Jaurlaritzak ere ez. Orain dela pasan astean edo horrela ere, generale zen ere, eta bueno, gauza bera esan ziguten. Hitz politak, baina ezin dutela ez egin. Eta 5 kaleratuak ere daude lan honetan, baina gero ere Alkoza de Futura ikusten dugu oso txarra dela. Algun nahi dugu guztia sartzea lanera ez da bere, baina ere nahi dugu hori futuro bat jartzea mai gainean. Ikusteko zer egingo duten gugaz edo zer. Eusko Jaurlaritzak hiritarrei emango diola orain Adunako plantan akzioak erosiko duela bateriak egiteko. Orduan, zer ematen zaio enpresa bateri dirua beste enpresetan desegiten dagoen lanagatik. Proiektuak elektrizitate berriztagarri gehiago sortzen lagunduko duela ziurtatu da, baina hori baieztatu aurretik. Beharrezkoa da jakitea estatuan nola ari den transizio energetiko gauzatzen. Alemania edo Dinamarka autokonsumoaren eredu da ohikoena. Estatuan, megaproiektu energetiko berriztagarriaren figura gaitzesgarriaren bitartez ari da. Garaio, Moskurio eta Salurriagako hondartzak eta Landako hondartza hasi dira udako denboraldian eta irailaren 4 arte iraungo du. Zazpigarren urtez jarraian, bandera urdina altxatuko da zein ingurumen hezkuntzako Europako fundazioak ematen baitu uraren kalitateagatik, garbitasunagatik, irisgarritasunagatik eta zerbitzuei buruzko informazioagatik. Aurten ingurumen sailak hainbat jarduera egingo ditu hondartzetan, besteak beste mugikortasun urriko taldeentzako ekipamenduen eta instalazioen irisgarritasuna hobetzea. Iaz Arabako barne hondartzek 136.284 bisitari izan zituzten guztira. Urarekin harreman estua du Sobronek. Kontzejua Arabako hego-mendebaldean eta Lantarongo udalerrian kokatzen da. Azken hau Añanako kuadrillaren baitan dago. Sobron behea udalerriko ipar-mendebaldetik 500 metroko altitudean dago, Ebro Burgoseko lurraldeekin gurutzatzen den arroila harrigarrian.
Sobron gainaldea berriz Artzena Mendizerrako tolesturen artean ezkutatuta dago, 689 metroko altitudean. Sobronen abentura parkea eta uraren museoa daude eta bertara leku desberdinetako biztanleria gerturatzen da naturaz gozatzera eta Arabako bazter hau ezagutzera. Ingurua aprobetxatzen dugu egiteko bai uretako ekintxak edo kanpoko ekintxak, hemen daukagu abentura parke bat. Badaude hainbat toki ezberdin, hainbat sala ezberdin, badago lehenengoan uraren zientzia, pizkat uraren ezaugarriak ikusten ditugu, gero hurrengoan pizkat klima aldaketa, aurrerago ja mitologia eta pizkat uraren botere magikoak edo, eta bueno, ja azkenengo partean ikusi dezakeguna da uraren zikloa eta ze garrantzia daukan urak bizidunekin. Sobrongo ura sendagarria eta terapeutikoa zela esaten zen antzina eta historian zehar uraren eta biziaren arteko harreman estua ulertzeko gakoak aurki daitezke ur museoan. Bestalde, abentura parkean uretan egin daitezkeen jarduerak anitzak dira. Hemen zehatz ur museoan daukan propietateak. Bi manantial daude, bat Burgoseko aldean eta bestea hemen ur museoan, eta esaten dute tripako minak kentzen dituztera, baita gehitxurroneko harriak, eta ur sendagarria dela. Eta hori da hemen daukan garrantzia. Historian zehar, hemengo lurraldeak urarekin harreman estu bat izan du. Uretan egiten dugu kaiak eta estantza padel. Hemendik aurrera gainera eguraldi onarekin egiten da asko. Gauzak horrela, naturaren zainketak berebiziko garrantzia hartzen du. Balderejoko parke naturala zaintzeko deia egiten dute, izan ere pandemia garaian eta orain ere zakarra aurkitu izan da. Lan egiten dugu kontzientzia horrekin, ez da, ingurua aprobetxatzen dugu erakusteko, ez da, erakusteko eta haiek, zeo zer ikasteko. Hemen gainera lekua oso berezia da, putreak badaudelako, flora ere oso garrantzitsua da. Bere aldetik, uraren museotik urak duen garrantzia azpimarratu nahi dute, urik gabe bizitza ezinezkoa izango litzatekelako. Ura oso garrantzitsua da, ze izaki bizidunok behar dugu bizitzeko. Kotan ere ez dugu behar bezala baloratzen. Gu oso erraza daukagu, joaten gara txorrota batera, ez dakizu kaldera edo bainura, eta txorrotari ematen diogu eta badaukagu ura edateko prest. Ura beti entzun dugu gauza oso eskaz bat dela, baina gu ez dugu nabaritzen, ze hain errez daukagunez. Eta ura ez da sortzen, ez da desagertzen, berdina da, mundua sortu zenetik, ur kantitate berdina da ziklo batean dagoela, baina hori kontaminatu daiteke eta ja galtzen dugu ur hori. Giroa berotxo, ez da, eta jendea gogotsu dagoela, bi urte jaibarik, imaginatu, ez da, batzuk oinik arren ez da bezezetu, jaiek, eta beste batzuk esatu dugu zana, gogotsu oso. Ez dakit ondo pasatzea eta nik nahi dut jendea animatzea. Ez dakit nola egingo dudan pregoia, baina nik nahi dut hori daukadan gogoak transmititzea. Osongi taldea! Gora Leioa! Eta gora Leioa jokaiak 2022! Bi urte hauetan egia esateko lehenengo urtean izan zen nahiko gogorra, ezta? Dana egoalako prest, 2008ko jai horietarako,
eta dana bertan bera gelditu behar izan zen, eta aurten beti bezala urte bat harina guazten diez prestaketa guztiek, eta gogorra izan da, oinik arren egongo salako zalantzatan ez da, egin algo gendu zen edo ez, baina zorionez egiteko aukera dekogu, así que posik. Alde batetik txikientzako bai ikuskizunak, bai antzerkiak edo tailerrak edo intxableak eta horako gauza, betiko gauzak eta eurek posik egoten dizen gauzekaz. Gero kuadrilekaz batera hainbat ekintza ez da, hainbat tortilla lehiaketa, sokatira lehiaketa, olako hainbat ekintza. Gero badauz kontzertu potoloak, gaur hasita domekar arte edo zapatu gauera arte badeko guze kontzertuak, eta nik uste dut hori garrantzi handiko gauza da. Eta horretaz aparte, euki izan dugu jadanik jotan lehiaketa, eukiko dugu bai sokatiran profesionalen lehiaketa bat bai, eskupilota egongo da, beraz danentzako eta danetarikoa. Nik uste dut denok kriston gogoak dauzkagula, 3 urte daramatzagu ospatu barik, baina nik nahi dut errespetua eta tolerantzia izatea. Denak gogoak dauzkagu, baina ez dut nahi erasorik, ez dut nahi norbait maskaria badauka kalean zerbait esatea, hori ez dut nahi. Espero duguna da giro polita izatea, jendea disfrutatzea ez da, jaietaz disfrutatzea, jadanik 2 urte direz disfrutatu gabe, eta nik uste dute animatu behar dugula jendea kalera urten daiten eta animoagaz ospatu dagien San Juanak, ez da, baina nolabait ardura apur bat badekogu, ez da, eta horretarako esan eta komentatu jendeari, disfrutatu baina besteak beti errespetatuz, ez da. Gasteizko jazaldiaren 45. edizioa betiko eszenatokira bueltatuko da 2 urte eta ondoren uztailaren 12tik 17ra. COVID-19 pandemiaren neurrien eraginez aurreko 2 edizioak Iradiera Arenan eta Degara Txaretoan antolatu ziren. Aurten musukorik gabe eta bereziki kaleko programazio sendo batekin bueltan dira. Oso pozik gaude bereziki berriro denak elkarrekin egon gaitezkelako kalean, maskarillari gabe, eta esan dugun bezala, aurtengo gitaragua kalean programazio sendoa eta zabala dauka, ez? Alde horretik badaukagu jasa parkean, 12etatik 8 arte, doain edo zeinak etorri dezakela, eta aurrekuko dugu musika eskolak eta ere hemen Gasteizko talde asko, eta ere beste talde batzuk oraindik ezagunak ez diren, baina dantzatzeko, ondo pasatzeko eta horretarako denbora aukiko duguan. Aurtengo kartela osatzen duten nazioarteko artistetako batzuk Elian Elias, Brasilgo jazaren maistretako bat eta piano jole ospetsua eta 3 Grammy irabazi dituen Esnarki Pupi taldea dira. Mendizorrotzako kiroldegiko emanaldiez gain kontzertu abangoardistenak ohiko beste egoitza batera itzultzen dira, Antzoki Nagusira. Gauzak horrela tradizioa eta abangoardia uztartuko dute edizionetan. Bestaldetik ere betiko egitaragoekiko dugu, betiko maizuak, Arturo Sandoval edo Elian Elias bezala, baina ere proposamen berriak eta guk pizkatxo bat ausartagoak, adibidez daukagu Esnarki Pupi, Robert Glasper. Artistei dagokionez, James Brandon Lewis saxofonista arituko da, molekular diskoagatik ezaguna dena. Horrez gain, Robert Glasper eta Arturo Sandoval bezalako musikari handiek ere bere lekua izango dute jazaldian. 45. edizioari amaiera emateko KCO Espainiar hip-hoparen raperoa egongo da. Aurten ere ikuiko dugu pizkatxo bat nahi genuen horreko talde bat ekarri,
zubi bat eraiki dezakena jende, publiko berrien artean, hau da, jende gazteago eta jazzaren arteko zubi bat eraikitzea. Eta horretarako keizio ekarri dugu. Orain dela 10 urte argitaratu zuen diska bat Jazz Magnetism, jazzaren magnetismoa. Proiektu horrekin etortzen da eta orduan aukera hori harrapatu dugu, hau da, rap ekartzea, baina jazz atzeko jazza aukitzen, atzetik jazza aukitzen. Sarrerak jazzvitoria.com webgunean daude dagoeneko salgai. Uztailaren 10ean Ironmana Gasteizera itzuliko da eta gainera dira oso egingo du ibilbidea berriro ere hirigunetik igaroko baita. 2020ko Ironmanaren lehen zatia igeritakoa izango da eta Uribarri Ganboa urtegian 3,8 kilometro egin beharko dituzte igerian. Jarraian bizikleta iritsiko da 180,2 kilometrorekin. Iringuruan dauden herriak zeharkatuko ditu 3 itzulitan eta tarte batean gainera Done Jakue bideko zati bat egingo dute triatletek. Triatloia amaitzeko 42,2 kilometro egin beharko dituzte Korrika Gasteizko erdigunean, Erdi Aroko hirigunearen inguruan. Helmuga plaza berrian egongo da. Gasteiz bezalako hiri berdeak ere erakargarriak dira horrelako ekitaldiak egiteko eta jorratzeko. Eta gaur ere ikusten dugu nola hiri berde batek, hau da Gasteizek ere, aukera izaten du horrelako ekitaldi polita eta nazioarteko mailakoa dana erakartzeko gure hirira. Maila goreneko kirol ekitaldian dagoeneko izena eman dutenen kopurua 2500 triatletekoa da eta atzerriko parte hartzaileek presentzia handia izango dute. Horrek guztiak nazioarteko proiekzio handia emango dio Gasteizi. Unos días en los que la ciudad está completamente llena y que además supone un impulso a la economía local también muy importante. Gainera, kirolari horietako batzuek urrian Kailua Konan Hawaien jokatuko den Ironmanaren munduko txapelketarako sailkapen plazak eskuratuko dituzte. Zaunka musika talde bat da. Orain dela urte bat gutxi gora bera sortu zen taldea. Sortu zen, proposatu ziguten egakumeek antolatu zuen Lizarrako gaztetxean mikroireki bat, mixtoa, eta animatu ginen elkarrekin abesti batzu jotzera, eta momentu zaunka proiektua zegoen sortuta. Hasi ginen mikroireki batetan parte hartzeko nahian, eta gero hortik aurrera, 6 hilabetetara, sortatu zitzaigun aukera kontzertu bat emateko Arrotasunaren festan, eta hor montatu genuen zaunka proiektua horretarako. Badaukagu hor leitmotiv bat lagun batek hasi zuena esaten eta identifikatuak sentitzen gara punk romantika folklorika hitzarekin, edo adjetiboekin. Eta gara koktelera batean sartu bagina bezala, bakoitza bera marena eta bera itarena. Eta gure estiloekin, baina bai daudela hortik gauza batzuk, romantiko folklorikoak bai garela eta punkiak baita ere. Eta beste leitmotiv da mamarratxas pero buenas muchachas eta habas frescas rural styla. Bai, ondo pasatzeko musika egiten dugu, baina baita musikalki kalitatea nolabait bermatuz ez, oskenean, saiatzen gara behintzat. Bai, gauzak, estilo bat definitzen gaituena, musikalki ezin dezakegu, eska egiten dugu, eska rock, eska fusionez, egiten dugu pixka denetarik, gustatzen dizkigun gauzak, maitasunetik, eta, musikalki gauza kongi eginez, baina ez zaigu inporta ez da akatsak egitea. Akatsak badakigu direla naturalen parte, ez, bai, makinak ez gara, eta baita rebindikatzen dugu askotan mediokritate hori. Bai, eta nik uste ere orain gaudela momentu batean non ikertzen gabiltza pixkat ze musika estiloa egin nahi dugun, ez? Gure estilo propioa, bai, ze bidea egin nahi dugun.
Artziniega Arabako iparmendebaldean kokatuta dago, Aiaraldean, eta muga egiten dugu Burgosekin eta Bizkaiarekin. Berez, 1800 biztalde gara inguru, eta gehien bat Artziniegan kokatuta, Artziniako Alde Zaharrean, gauden Artziniako Alde Zaharrean eta inguruetan kokatuta, baina baita ere, hainbat auzo ditu bere inguruan. Artziniegak aurten 750 urte betetzen ditu hiribildu bezala, baina bere historia aurretik dator. Aurkitu ziren arrastoak neolitikoak erretestu delako Kobazuloan, eta gero baita ere, Arteko Gure Amako Santutegian aurkitu ziren erromatar garaiko arrastoak, eta ja Erdi Aroan izan zen, non Alfontso Amargarrenak jakitunak eman zion Artziniegari, garai hartako Artziniegari, herri gutuna eta hiribildu bilakatu zen. Ospatzeko lehendik egin genuena izan zen jendea bildu eta kontseilu bat sortu, ospakizun hau nola bideratu nahi genuen erabakitzeko. Eta azken finean, Artziniega kultur eta kirol mugimendu asko daukan herria da, hiribildua da, eta ekintzak atera ziren, eta gehien bat herriak proposatuta herriarentzako. Hasi ginen urte hasieran Santxotena eskultoreak, hemen tailerra daukan eskultore naparrak egindako 4 eskultura herrian jarriz, herriaren puntu ezberdinetan jarriz, eta urte osoan mantenduko direnak, baita ere abesbatza, hemen Artziniegan abesbatza bat daukagu, eta zikloa antolatu zuen beste abesbatzekin batera Santutegian, adibidez Karpi txirrindularitza martxa, Antzineko txirrindularitza martxa antolatu zen, eta baita ere berreskuratu zen 2 urteko paroiaren ondoren. Ze gehiago, Artziniega abizena, Artziniega ez, Artziniega abizena daukan jendearen topaketa mundiala egingo dugu uztailaren 9an. Dira ekintza ezberdinak, bai kirol, bai kulturarloan, baina gehien bat herrikoiak direnak. Kartzan onurak ezberdinak izango dira, ze baita ere Artziniako jendeak disfrutatuko dugu gure bizitza kulturalaz eta baita ere gure ospakizunaz, eta kanpoko jendea baita ere gurekin ospatzera etor daiteke, ekintza kanpora begirako ekintza hauetan, adibidez, Antzinako azoka berreskuratuko duguna, komentatu dugun Karpi martxa edo kontzertuak ikustera, edo egin den Artzikirolaren lehenengo kongresura. Dinamismo hori baita ere Artziniega ezagutzera emango du eta jendeak ekintzetaz disfrutatzeaz gain baita ere Artziniegaz disfrutatuko du eta ezagutuko du. Azaroaren 2an baita ere ekitaldi poposoago bat egiteko ideia dago, oroitzapenak baita ere gordetzeko zer pentsatuta dago baita ere, Artziniako historiaren erakusketa bat baita ere dago parrokian, neolitiko hortik gaur egunera arte, eta baita ere zentratuta azken urteetan sortu diren pertsonaia errelevanteak gordetzen dituena, gauza ezberdinak. Artziniegan kultura oso bizirik dago, aurretik baita ere, ze horretako adibide bat da Artziniega Museo Etnografikoa, Euskal Herriko osoenetariko bat, herritik sortu zen, jendeak ikusi zuen gure arbasoen historia gordetzeko behar hori, eta haiengatik sortu zen inkietate hori museo hori sortzeko eta baita ere edukieraz betetzeko eta kultur ekintzekin baita ere osatzeko. Thank you.